Kaixo, azalduko dizuet inikatik nola sortu kurso hasieran Classroomeko ikastaro bat, ikastaroa edo klase bat. Eta gero baita ere nola lotu dezakegun behin sortuta aurretik Classroomen sortuta daukagun ikastaro bat, nola lotu inikan daukagun talde batekin. Zertarako gero nota partzialak erabiltzeko. Hau da, gu Classroomen egiten ditugun, ebaluatzen dugun ariketa bateko emaitzak automatikoki zuzenean pasatzeko inikako notetara, nota partzialetara. Gero, nota partzial guztiekin, bakoitzari balore diferente bat eman da, egingo duguna da, ebaluazioko nota, bukaerako nota atera. Lehenengo egingo duguna da, sortu inikatik Classroomeko ikastaro bat eta lotu. Aurrena joan beharko gineke inikara. Sartuko gara gure webgunetik, hemen daukagu inika. Eta hemen zuzenean Google eman da, ni ja Gmailen sartuta nagoenez, klik egin eta zuzenean sartuko nitzake. Hemen nago, irakasle bezala jarriko naiz, eta ezkerrean hemen konturatzen bazarete dago Classroom. Classroom eman, eta hemen lehenengoan agian ateratzen zaizue baimena emateko, hau da zein erabiltzailerekin sartu nahi duzuen, ikastetxeko erabiltzailearekin sartu ezkero, eta baimena eman da, ja agertuko zaizue pantaila. Nila egina daukat hori, orduan joango gara ja zuzenean egitera. Lehenengo gauza, ikastaroa alta. Hau da, zuzenean egingo duguna da Classroomeko gela batera sartu nik dauzkadan ikasleak. Zuzenean eman beharrean klabe bat eta alta eman beraiek eta bar, egingo dugu, ja zuzenean sartu dauzkadan ikasleak gela horretan. Ikastaro alta, ematen diot honi, ikastaro alta. Eta egingo didana da, Classroomen sortuko dit gela hau. DBH bat ikusten duzuen, DBH bat teknologia. Ni orain joaten naiz Classroomera, ikusten duzuen sortu didala. Ikastaroa sortuta dago, baina orain jendea, hau da, ikasleak matrikulatu behar ditut. Joango naiz inikara, eta hemen ikusten duzue dagoela matrikulak. Ikasleak matrikulatuko ditut nire Classroomeko gela horretan. Aukeratu, sinkronizatu. Eta hemen, gertu zait, gonbidapenak bidalita daudela. Bat eko guztiei, gonbidapena bidali zaie. Beste aukera bat zer da? Nik balin badaukat gela bat sortuta, adibidez, sortuko dut gela bat, komeni da ikasturtea jartzea, behin sortuta daukadala, posible da, gela hau lotzea inikan daukadan talde batekin. Hemen daukat, bat F,
Joango naiz. Inikana ikastaroa lotu. Esango diot, nik daukadan bat F talde hau. Lotzeko sortu dudan Classroom gelarekin. Bale, esaten dit aukeratzeko. Esango diot, teknologia, DBH, bat F. Hau ezta. Ematen diot berdeari, ikastaroa lotu. Eta lotu dit. Eta horrela ja, prest eukiko dut, nota partzialak, Classroomeko emaitza batzuk, inikako nota partzialera automatikoki pasatzeko. Besterik gabe, ea baliogarria zaizuen.